Pelikula gehienetan bi pertsonaia nagusi izaten dira. Bat protagonista eta bestea antagonista, gaiztua. Eta gaur gurekin gaiztua izango dugu koxinatzen. Ea zer moduz koxinatzen duen. Oraintxe ikusiko dugu. Kaixo lagunok eta Naia Sillero, ongi etorri, zer moduz? Oso ondo, eskerrik asko. A ber, telesaino pelikula, bueno, telesaia nobeto esan da, nora benetan gaiztua, baina zutak asun itxurakin nola endezu gaiztuana? Bueno, bere izaten eta bapera pixka bat ikasten. Bai, ez da? Ai, ama. Eta norak, zer muzko sinatzeu norak? Bueno, nora ikusitan nerabea dela eta etxengurasoan bizitzen dela, nik uste ogitarteko bat bakarrik dakila egiten. Eta honea etorri ezkio norak zeiz egingo zigun, perretxiku pozointzu batzuk edo hola? Bueno, ba. Hain gaiztua da? Agian bere lagunentzako baldi bada, bai. Bai, lagunentzako gaina, ai ama, etzaientzako bai, baina, Bueno, eta zu, Naia, zer muz moldatzea koxinatzen? Ba, nik neko ondo, segun nuke txetikatean nintzan oain dira 5 urte eta ikasiet. Biharragatik ez da? Bai. Nahi o nahi, ze ondo. Bueno, ikusiko zue, gaur elkarrekin lasaina ingo deu, barazki lasaina, eta aldi berian, bai, telesaien da zitzegin, eta gero baki liburutxo bat ekarri zula, ez da? Bai. Earra saioa dakauna, adi laguna. Bueno, lagunak, eta Naia, garatuko izun dundi noa ibiliko gehan, ze hausagai desente da gau hemen behar gainen, ados? Bai. Bueno, azteko da ben, lasaina ingo dugu, eta lasaina iteko pasta prestatuko dugu hemen. Pasta iteko erabiliko duguna da, semola eta gari irina. Ze ingo dugu? Bueno, desberdintasuna semola eta gari irinetik, bila garila dia. Bakarrikan, esango genuke, behitu, ikutu pixkat. Semola da ondarra izango balit bezala. Orduan da granua puskatuta, baino, gramagia handi batekin. Eta irina da hautza da. Ulertzen? Baino berdina da, bale? Vale. Pasta normalen iten da semolakin. Guk gaur bilakin ingo dugu. Bai semola, bai irina, eta botako jo, bihar hautza oso eta gorringo bat. Horea prestatuko dugu, utziko dugu ostutzen, da ostuta da honian, ingo dugu, pasta prestatu, haundila, egosi, eta lasainaiteko prestutzi. Ados? Eta lasainaiteko, 3 kapatxo ingo izkio. Desberdinak, bat, perretxiko eta ziazerbakin. Kasu honetan barrengorrik, gero, beste kapatxo bat ingo deu, tipula eta alberdiniakin. Eta beste kapatxo bat azenaio eta kuiatxoakin. Kapatxoiek botatzen jutean enian, baitare botako jo, tomatia eta bexamela. Bexamela ingo deu, beti bezala, gurina pixkat zutan jarri, irina bota, sukaldatu, eta gero gatza, eta botako dio esnia eta bexamela dizto. Orduan jungo da, barazki kapa bat, tomate pixkatekin eta bexamelakin. Berrio pasta jarriko deu eta 3 pixutan berdina ingo deu. Ados? Gero gainetikan ze botako dio, gazta raiatuta botako dio eta laberatu ingo deu. Vale? Eta hori izangoa gaurko lasaina. Eta ingo dio, oinarrian piperran saltza bat. Eta piperra saltzaiteko ingo deuna da, 2 piperrak eta baratzuria laberatuko deu, laberatik ateatzen deunean zuritu, txukun jarri, pepita atea, eta baratzurian puri ateako dugu ere bai, eta ingo deuna da birrindu, 2 gazta desberdinekin, gazta krematua eta feta gazta, esti pixkat, eta baita ere piperrautza. Ados? Lasaina salia zea? Bai, bila gustatu Ze gauza hona dan, lasaina. Ai ama, ai ama. Bueno, martxan jarriko gea. Ze irutu zaizu, orea prestatzen jarriko zea? Venga. Bai? Bai. Ze ondo. Bueno, hemen jarriko izut osagaiak. Esan dizuten bezala, ingo zu zuringo bat atea, gorringoa erabili, eta botako zu. Bertara, zuringoa, gordeko gulua beste zeo zertako, eta hemen bertan gainuntzeko osagaiak botako dituzu, bale? Hemen dakazu arrautza botatzeko esala, bale? Oso, no, eta ni hasiko naiz barazkik txikitu, eta engoxatzen, bale? Bueno, konta iguzu.
nola esan da pertsona bat hain gaiztua? Telesai Bueno. batean. No beti hon behar du bihurrien bat, ez da? Baina bihurritik paseitea, ez da, nora? Bai, batzuten bai. Katxiz la mar. Bueno, baina eske bere kontestu familiarra zaila da, eta nik uste ulerti marra Ez da bere errua azkenian, ez da? Oida, ez da bere errua. Gaztetxuak erro gutxi ukitzeu, normalen. Pertsonaia Hori ulertu arrazoi behar da. duzu. Bai. Baina, bueno, lehenengo denboraldian gaiztoago zan, Bai, bigarrenean lagunakin ditu. Vale. Hirugarrengo bat balda, torretorriko alda hirugarrengo telesaia. Bai. Bai? Konfirmatu Ze ona. digute baietz. Ez dakigu asko, Ba, nola hainikan. edamatea, guain bukatu berri eta ja urrengua prestatzen, Bueno, eske guk udaran grabatzen dugu. Iten Vale. ditugu pues, promoak eta hola urtean zehar, baina grabaketa en si, Osea, bukatuko ia nuen gaztetxo ikusiko zateta dana, ez da? Ia gabona pasa, urtia pasa, eta ateatan izin, gazte. Bai, azkenan hasi ginen oain dela 2 urte eta aldatu gara pila bate. Bai, ezta? Beste zere txikik. Hori seinale hona da, ondo jate zuela. Ondo. Bueno, eta telesaian, egia esan, ze guztai zeizu gehiago, gaiztuen papera itia edo txintxuen papera? Gaizton papera. Gaizten papera, Hombre. Ai, ama, Bai. goxatitezu, Ez que jo, bestela ez dauka graziarik. Harineren papera asko zobea da, Claro. asko mantxoagoa eta dana, baina nik gozatu egiten dut txarran papera itea. Egia esan, batzutan bihurrian aitia, baina bai, eske bihurritik gaiztoa pasatzea nora pixkat, Bai, Ai, ama. batzutan bai, baina bueno, gehienetan nahiko ondo, gero justifikatu egiten da. Ondo, ala biatu. Pero hirugarrenean hobeto guntia. Hirugarrengoan, guain pixkat hobetu dela unek egin, hirugarrengoan txikunduko da. Ez dakit, eske ez dauzkagu gidoiak oain Bizitzan erakutsi behar da, gaiztok txintxo izatea helduela ere bai, ez da? Bai. Ze ona. Referente izaten Hori pixka. da. Bueno, eta bertan, nola izan zen? Nola izaten dira egun horiek, grabaketa egunak, udan, berokin, kontatu pixkat? Oso luze. Oso luziak izaten dira? 12 ordu, ez dakit zenbat ordu pasatzen dituzun zuk aldean, baina guk 12-13 ordu... Normalen bai. Bueno, gaur hemen gotan igual, baina adibidez, historias abokados grabatzea jutelenean da egun baten programa tosua grabatu behar dut, imaginatu, egun guzti, ebiltzek ere bai hortikan, baina bueno, ondo pasatzen du, hori da garrantzitsuna, ondo pasatzia, eta ondo pasatzen zunean azkenean ordua pasaiten dira, ezta? Bai, guk ondo pasatzen dugu, baina gaina telesaia da, ez dago udaran enfokatu da. Orduan dago, bai apirilen Bai, edo ikasturten urrian... baten hola bezala, Claro, ezta? imaginatu txaketa, hemen udaran txaketa bat plumifero bat hola, sudada bat, baina bueno, ezta? makillajekoak egoten dira. Bai, izerdiak entzen. Bai. Vale, hor bota guain, osagaiak, Amen. bai, eta aurrena nabazu, mingaina batekin pixka nastu, Vale. eta dana nastutzen danean, ja eskuakin emango jozu taulan gainean, Vale. Oso ondo. Eta bueno, bertan pentsatzen dut familia bat bezala izango zatela, laguna handiak ingo zinaten telesaian ezagutu zaten Bai. lagunak, esaten duzun bezala, zenbat egun egote zatean bertan elkarrekin lanian? Ba, 2 hilabete. 2 hilabete eta orduak eta orduak, ezta? 13 ordu egunen, nik beti izaten dut pertsonaiak hasi egin ditugu da edo eraiki ditugula, gu kamaratzetik eraiki ditugunean, erlazioak eraiki ditugunean. Azkenean, ona. bai, gu elkarrekin bizitzegean ez pila Baina hain bat. gaiztuak badaude kamaratzian, bai. Kamaratzean mundu guztia jatorra da. Busti zaite pixkat, busti zaite. Keba, dara artean oso ondo konpotzegea egia Ze esan, ona, ze ona. Bai. Eta ze hote zate, lekun baten itxita, onu grabatzen dezu guztia? Ba, bitu, grabatzen dugu kanpo zelaia, Bai. futbol zelaia grabatzen dugu zizurkilen, orduan hori dana da kanpoaldea. Vale. Eta gero grabatzen dugu Instituto Ameri Guarden hemen Donostin. Bai. Eta gero, ba, agian Usurbilen, Osa, Leston... gune desberdinetan ibiltzen Bai, zate. hoi da. Vale. Pixka bat danetarik, orduan, ba, bueno. Juten geha mugitzen Euskal Herritik egia esan. Eta zu, futbol salia zea, edo bertan nintzea futbolera, o gorrotu hartzen hasi zea futbola iguain. Bueno, gorrotu ez, baina enaiz futbolzalea. Vale. Gero, telesaia ikusten ez, grabatzen hasi nintzanetik, ba, inizan naiz pixka bat gehiago, ze azkenean, ba, errealarekin kontaktu gehiago ukidegu, eta batzuta jute geha, edo nik ikasi behar izan dut. Nundarra zea zu? Donostikoa naiz. Uzun real salia ingo zinan, ez da? Bueno, bai, pixka bat, gombiatzen bali Hemen badaituzte esan baiet, ibarrea, esan baiet genian aurrean. Danetatik, ze, publiko guzti Euskal Herri guztitik da. Nik esaten dut, behitu, gainea futbolak, eta bai hola kirolak iten dianian talde giruan, Bai, bere gauza hona asko dazkaela. Azkenian igual surfa, edo ez dakize kirol, bakarri zaudela, ez da? Claro. Azkenian kirolak iten dianak talde giruan, garrantzitsuena dana taldek irabaztia. Guztiz. Ez da? Eta Bai, bai. horrek iteu azkenian grina bat eta bizimodu bat
duina, ez da? Osa, azkenean bizigea familian, bizigea lantokian, bizigea soziedadian, Bai. eta kirol hauek nik uste ondo iten duela elkartzeko, ez da? Hombre, eske gaina Eta guztiz- jakiteko ez dala ona, zuk itia ona baizik, eta inberdezu zuk albokoan zako ona, ez da? Bai, hori Taldi aurre egiteko. iraziarten pila bat iten dugu izketan horri buruz. Ze azkenean, baldin badau pertsonaia bat bere kabuz jokatzen duna bakarrik, Un mamón. Bai. Mama, eso Ikusten una da. mamón, suelta el balón. Eta baita ere, galerak ere, bakarrik eramaten baldin baituzu zailagoa dela, Bai, hala da. Guk iten dugu podcast bat irabazi arterekin ere TV podcasten, Vale. eta kirolari pila batek esate digute hori, bakarkako kirola denean ere jakin bar dela irabazten eta galtzen bakarrik. Claro. Bai, azkenean inbio dago xatu, sasoiko mantendu, eta burua freskatu. Azkenean kirolak, bai, iarrak eta gure muskuluak gogortzen dira eta sendotzen dira, baina buruare, bai, Claro, bai. ezta? Guztiz. Vale, horri ingo deuna da, bitu, nahiko pixka eta izan, ingo deuna da olio pixka botako dio, bai, Vale. vale? Pixka nahiko gogorrak azu, ez da? Bai, Vale, pixka eta olio pixka botako jo, eta dan harrapatzen jumosea, vale? venga. Eta, aipatu zu podcasta, ez da? Bai. Bertan, zertaz hitz egiten dezue? Zein bat kide zaudete bertan edo nola antolatzen dezue hori? Podcasta da, telesailetik abiatzen den podcast bat, bai, como programa bat, iten deguna arenek eta norak. Osa da, Vale. pertsonietik abiatzen gea. Vale. Suatan ikiten dugu, eta astero gonbidatzen dugu emakumezko kirolari bat. Ados. Eta ba, izan daiteke harri jasotzailea dana, izan daiteke realeko futbolari bat, izan daiteke piraguista bat, egon gea Irene Paredesekin, Maili Torre, egon gea baita ere Lurra Errekondorekin. Ze ona, Jede pila bat etortzen da. ze ona. Eta zertan jorratzen dezue, ze hitz egiten dezue bertan? Pixka bat azkenean behaien ibilbidea, nola zizian, Vale. eta bereziki iten dugu pixka bat jarri fokoa emakumezko papera nola dan behaien kiroletan. Vale. Ea profesionalizatu daitekeen, ea laguntzak berrituzten bizitzeko, edo konpaginatu Gogorra behar da, kirolaria eta emakumia izatia, zeatean azkenean oztopo mordoa eskazu ez, da? Bai, bueno. Zer esaten du, zerrekin gelditzea pertsona hauetanak elkarrizketatuta gero? Gehienek esaten digute laguntzak badituztela. Bai. Eta Basktimeko laguntzak, edo beste fundazio batzuen laguntzak, eta nik uste horretan jartzen degula atentzio gehien, ez? Laguntzak behar dituztela, eta helburua izan behar dela profesionalizatzea gizonezkoen kirolan maila berdinen. Dudi gabe. Baina, Edo bueno. gehiago. Kostatukoa, futbolen binta kostatukoa, katxiz lamar, beste kiroldana elkartutare, kostatuko zaigu. Bai. Baina, ez dakiz zeatikan, zorionez, osori txarrezola da. Bueno, hemen txaigea, ni barazkia jarritu guain bai pixat artizu gorputza gehiago, Bai, ezta? gehiago. Oso ondo, guain, hori da, eta beti, ez nekatzeko batzuko hola, honekin inbiarrezu, bale? Hola, Vale. gorputz guztiakin ematen diozu indarra. Hori da, arrazoia. Bale, hau kenduko izkizute hemendikan. Oso ondo, barazkitxoa martxan jarri ditut. Bueno, eta telebistan, hau aldain aldezun lan Nikola potentiena, o beste telesaien bat, edo beste filmen bat, edo gauzakin dituzu baita ere? Ni etorri naiz antzerkitik. Antzerkitik Antzerkiko zatoz. formakuntza izan dut, antzertin ikasi nun karrera, eta orduan, profesional modun, irabazi arte izan da induan lehenengo gauza. Hola, baina antzerkian ere aritu naiz, orduan nik uste medioz berdinak, ez nuke esango irabazi arte induan antzerkia baino garrantzitsuagoa denik, beste gauza bada. Ze antzerkin dezu? Babitu lagunekin, elkartu ginen Bilboko pabellon zeieko sala baten, eta hola, eta horrin genuen obra bat, idatzi genuna El amor es una mesa de tres patas, deitzen da. Bai. Eta hola, obra harin bat zan, oso polita. Solo tres patas. Bastante ondo. Bai. Eta nola, zertan zan, orduan, amodioan inguruan zan, historiak? Bazan pixka bat, gu momentu hortan bizitzen eginan gatazka bat zala, unibertsitatea bukatu behar genula, aldean du behar ginala, orduan, udararen inguruan, laguntasunan inguruan, denbora pasa. Eta antzerkiare bai idazten dezu, ezta? Bai, karrera bukatu nunen idatzen un obra bat, hau honekin bideratuta baita ere, eta idazten ditut obra txikiak autofikziotik abiatuta, niretzako edo lagunentzako baita ere, eta horretan nabil. Ze, ona, eta argitaratu dituzu, etako antzele bat martxan jarri zu, zuzendari lanak inbiar dituzu bain, edo zein biar dezu bain. Ez nina joan, aktore lanak edo dramaturgia lanakin, zuzendaritza Eta beste zu pertsona zuzendari, ez batzerako. hori etzan hola, hori nik enun hola idatzi, ez da? Ez nik urte lana banatu inbardala, Banatu bestela. inbarda. Baina bai, argitaratze ditut batzuk. Vale, eta nun argitaratzen dituzu, nun alditugu topatu, jendean eskuragarri daude? Habitu, urte hontako martxoan argitaratuet liburu bat, Bai. nundia azken urteotan idatzi ditudan egunerokotatik laburpen moduko bat. Eta hor sartu ditut ere urte hauetan idatzitako obrak liburu barrun daude, eta hola. Ona. Oso ondo. Bueno, ze musuaz horrekin borrokan? Oso ondo. Ezin hobe, hau gaina guain ikusiko zu, Gogor txamarra bezala dago, baino hau, guain, jarriko dugu,
filmakin kontaktuan azala ez gogortzeko, eta gero reposo txiki bat iten dunean, ja, luzatzeko preste egongo da. Bale. Vale? Ingo detena da hemen, olio tanto bat bota. Eta gatza, esan deulako haure bai, laberatu inbiar deula, eta orduan, barazkik martxan dazkao, orea ere bai, eta piperrak labian, hemen txeiru barazki hauia murrizten aizaizkigu, indet, nola, tipulak arbelginia baino gehiago tardatzen iten, aurrena tipula utzi pixka murrizten. Nola, azena joak baino gehiago gutxo irauteun ere bai kuiatxuak, eta berdin ziazerbakin. Ordu guen hasiko naiz, barazki hauek botatzen, eta gero bexamela iten jarriko naiz. Eta zuk, dakazu hor ja, orea, reposoin da, ingozuna da, behitu, dana hasi berren pasatzen, bestela triskantza gertatuko zaizu, ingozuna da, behitu, atea bertatikan. Irin pixka bota bi aldetan. Eta 3 pusketetan ingozu. Bale? Eta gero pusketa horietatikan, irin pixka botata espeatzeko hemen, hasiko gehiagia luzatzen, da azten ba peatzen, Joseba, buiai, bale? Seguru hor. Seguru ez, seguru ondo ingozula. Bueno, naia, eta liburua. Lo que hablamos del amor, ez banaiz nazten, ez da? Oida. Handago, bai. Ze, pentsatzen ez bertan, amodio eta zitzen ibiliko zehala, ez da? Bai, pixka bat bai, egia esan. Pixka bat bai. Ze topatuko dugu bertan, ze ikusiko dugu amodioan arira. Ba, bitu, liburua datza, nire azken 4 urteotan idatzi dituan egunerokotasunen laburpen bat bezala, ez? Eta, baina zu ze egiten dezu, nola esaten da hori? Egunero egiten dezu zure liburuzka eta hortik harrapatu ezu? Ez, egunero idatzi egiten dut, eta gero kuaderno pila bat ditut, eta hortik egun baten, esan, dana pilatuko irakurriko eta ordenatu nitun. Bale. Orduan zure bizipenak dira, zure amodiozko bizipenak. Bueno, ez bakarrik amodiozkoak. Eta gaina bizipen hauek dira autofikziotik jundako bizipen batzuk, orduan batzuk benetazkoak dira, beste batzuk pixat trukatua daude, ez azkenean, ez da etor publikokin ere bizitza guztia jarriko, baina bueno, erabaten. Bikain, baina, ze topatuko dugu, ze amodio mota topatuko dugu hor? Bitu, lagunen ganako amodioa badau. Bale. Gero baita ere badau... Bale, nahi dut hori da, bai, pasatzu, hori da, batian pasatzu, oso ondo. Bai. Nahi dut da, hola pasatzia luzeak aberren. Bale? Bale. Nola jarriko dugun, gero, bertan jarriko ditugun, nahi dut plantxa nahiko zabalak ateatzia, bale? Oso ondo, baina lasai ez da kuidutan, guain pasatu horrela, pixkat laguntzeko horrelain pixkat, hola hasiera hola, eta horrela pasa. Luzezka, zabalo gelditzeko, bale? Bai. Bueno, eta jarraitu kontatzen, oso interesgarria data hori, a ver. Ez hori, lagunen ganako amodioa dauz hartuta, baita de amodio romantikozko historioak daude, neri edo nere lagunik pasa zaizkienak, gero ez dakit idatzitako... Bai, okerrena launanak, no? Ez, neriak di okerrenak, lagun batek, Kiba, jo, nahiagoko nune, baina neri asko gertatu zaizkit. Vale. Eta gero, hitz egin dugun obrak ere sartuta daude, antzerki obrak, eta holakoak. Vale, eta zer dia, tristiak, politak, danetik topatuko deu. Jendeak feedbacka eman dit, esan nahiko tristia dela dana. Bai, Bai, zuri etzitzaizu iruditzen ala. Bai, iruditu zitzaidan bizitzen egin nintzanen. Baina, bueno. Baina jendeak esaten una beti bere garrantzia daka, ez da? Bai. Hombre, konfiatu barta jendeak esaten duna. Baina bai, oso ondo juten nahi da. Eta nolatan liburu hori, zer da? Lehendabiziko liburu egin desuna, o gehiotan liburu gehiago indituzu edo? Ez. 22 urte ditut, imaginatu 15 urtekin. Hori izan da horrenengoa. Bai, izan da, lehenengoa pixkat karrera bukatu nun, eta ziklo bat izteko modun pixkat, liburu bat idatzi nun, gero nik autopublikatuet, ez dut inorekin egin orduan, nire gauza bat izan da, proiektu txikia da, baina... Gaztelera zindezu? Bi hizkuntzetan dago. Bale. Gehiena erderaz dago, zenik erderaz idazten den normalien, baina euskeraz lan iten hasi naizenetik, pixkat geroz eta gehiago euskeraz idazten egin naiz, orduan, obra bat euskeraz dago, eta gero poema batzuk baitare. Bale, oza, atal desberdina topatuko ditugu bertan. Hoi da, bai. Esan bat ataletan banatuta dago, ze atal daude, o nola izen daude barruko atal horiek? Eske dia dataren arabera organizatua dauden atalak dia. Orduan, da 2018an da lehenengo atala, 2019, 2020, 2021 eta 2022. Osa, 5 atal. Betu, guain aurre bai zabaloiteko, gauza bat ingo dugu, hola? Bale. Eta horrela pasako zu, bale? Bale. Venga, esin gogoaz. Ia hauei, espeatzeko ere, hori da, pixkat irina, irina. beti soberan gabe, soberan botatzen badio gehiegi, lehortzen jungo zaigu. Zaigu komeni lehortzia gehiegi, bale? Pixka bota, eta listo, oso. Bale. Eta orduan, barkatu, atalana esan dezu, ze atal mota daude bertan? Azkenan urtezka daude danak organizatua, eta orduan daude 5 atal guztira. Bai, 2018tik 22 arte. Bale.
Eta hoxe. Ondo, ze bikote asko pasaituzu, urte horretan. Ba, ez bikoteak asko ez, baina... Bueno, historio txikiak daude eta gero dana hor fikzioarekin nahaztuta dagoenez ematen du bakarra daula urte guztietan, baina asko dira. Lagazu igual bikoten bat hortik kanpo. Batzuk bai. Batzuk ez dute historia merezi, Orduan batzuk utzi ditu. Ona. Eta, naia, gauza da, zuk idaztia, zuktako idaztia, eta noiz sentitu zenun naia hori bestiei kontatzeko, Ba, bueno, azkenen nik gradu amaierako lana inun autofikziotik abiatuta. Eta autofikzioa da, ez? Azkenean, autorearen bizipenetatik abiatuz, zerbait fikzionala ere kontatzea. Tardun, kontuatu nintzen, betianik kontatu ditu dela nire nik biziteko gauzak, tardun hortik abiatuta inun jalanketa sakon bat, eta horregatik erabaki nun, garrantzitsua zala ere hortan formatzen jarraitzea. Ze azkenean nik gainera, bereziki kontatzen detena da, pixkat prozesu psikologiko bat izan ulanik 4 urte hauetan, eta psikologoarekin hasi nintzanetik, bizitako eta ikasitako gauza pila, orduan. Ze ona. Ba, bueno, holan. Bikain. Eta, bueno, zaude beste liburu bat martxan, beti galdetzea, SM bat itezu, eta bestia baldakazu martxan, Telesaiak bezala, bukatu dut, eta baldakazu beste martxan baino. Bai, erantzuna askotan bai, izatea eta, Ez, nire erantzuna ez zetza. Oaintxe bertan hasi nahi zonekin, oso ondo juten nahi da, jendearen arrera primerako izaten da orduan, haune disfrutatu, ondo saldu, jendea gustatzen zaion, eta gero beste 4 urte beharko ditut urrengo aiteko, ez dakit. Eta adibidez, pentsatu duzu liburu horrekin telesai bat, teatroain, edo zeo berezian, ez dakit, isladatu. Ba, bitu, primizien esango izut, zeo haindik ez dago erabakita. Baina pentsatu itaitea pixka bat, antzerkitik doazen testuak daudenez, baitea pixka bat dramatizatutako pieza batzuk, irakurketa batzuk, ezagutzen dituan aktorekin, edo ikasitako beste aktorekin, irabaztiarteko aktoreak baita, esua eta hola, eta hortik jorratzea pixkat, baina bueno, ez dago erabakita proiektua. Zuna ondo pasa jendeak. Oida, bai, lagunekin lanin. Ona. Orduan antzerlanak jarraituko dezu idazten, ez da? Bai, nire ideia da antzerkia ez uste alde bateran, ez eta telebistan lan egin, eta biak jorratzea pixkat. Ze ona. Bueno, eta guzti diteko, ze ikasi dezuzuk? Ba, arte dramatikoa ikasi nun. Arte dramatikoa ikasi dezu, bai. Tantzertin Bilbon, 4 urtez, eta ja karrera eukita, Bukatu dezu ja karrera, Bai, lehengurtean bukatu nun. Lehengurtean bukatu zen du. Eta binago formatzen, baina idazketan zentratua pixka bat. Ze ona. Gaz ondo. Bueno, nola zoaz hor? Zefe, eskupina dakazu, oso ona zea. Bikain, horiekin goituguna da, guain geho espeatzeko. Bai. Gu normalen lanen nola prestatzitugu mordo bat, eta gero jaiten deuna da, betu, lauki ehar badakasunian, jarri, geoplastiko jarri. Geolio tanto bagota eta aurrengoa jarri. Baina, bueno, gaur igual ez dakiko jarriko ditugun, zeratik zuzenian egosten jarriko ditugu. Vale. Nin biarretena dagoain bexamela martxan jarri. Ondo. Eta orduan, ze gustatzen zaizu gehiago? Historik jartzia, historitan parte hartzia, danetik pixkat orduan, ez da? Bai, idazte asko gustatzen zaite. Gure gauza kontatu alditugulako, baina, bueno, parte hartzia baitare. Dan azkenean gaztian ez da probatzen agortun, ikusiko ez. Nik ez nahi gaztia eta bai probatzen jarraitzut, gaztia naiz. Ondo. Bueno, noiz arte irutu zaizu ezuei gaztia dala norbait? Ba, behitu, justo atzeo nintzen, crossoverreko festival batean. Ez que hemen kamera bateko nahi du, gaztiana, bea ez dakit da hona, orduan galde biteo gaztetxo batei. Ba, bai, oixe, justo atzeo ginen horren ingurun hitz egiten festival baten, eta aritu ginen esaten, zala, 25 urte, 30 gehienez. Bai, Hola, gazte! Niko 30 piku dazkat. Bueno, zu zertu zea, Vale. Baina, gero, norbean nolakoa dane asko iteu, ez da? Hombre, pila bat. Ez que niguan ikusten dut, ez da esateratik, baina 25 urteko, 20 urteko neskatxak ikusten ditut jantzita batzuk, eta zaten mekatxiz lamar. Nera ama emateu. Ez alda ala. Ez que moda... Bota batzukin da beste zeakin da, esatezu, ama, arra moda dakaen hauek. Bai. Igual, heldua nahi du eman, eta gero nahiko guekeo gazte eman, hemendikan 20 urtea. Oida, hasieran... Aldatuko dia. Helduago emaine dugu, baina gero... Geo beti gazteago nahi eman. Bai. Ala izatea. Nolako dan bizitza, Beti ez dakauna. Oida, beti ez dakauna. Morena baldin bazean ez du hile horia izan. Bai, ala da. Baina bueno. Onartu bihar da, zean bezala, eta goxatu zean bezala, eta itxura pixkatine bai batzutan, Askotan. Gure lanen, batez ere. Ondo. Bueno, hemen bago atxirrik itxarraka, Behitu pasta ze ondo,
betu hemen 3 barazkik goxatzen, eta hemen txingoetena da, betu, irina bota, gurinan gainea, botako jo gatza pixkat, eta bani joa esniakin lantzea. Oso ondo, oso ondo. Bueno, hemen txe botako. Pixka nik iten den pixka bota, eta hau dana ondo krematu. Grumito dana jun arte. Eta hemen, grumito dana juten dianian, esne gehiago bota, eta jun gehitzen. Baina, garrantzitsuena pasu hau irutze zait. Pasu hau, hasierako grumito danak ondo kentzen baitugu, hau potolo gelditu arren, behitu, aurrena potolo gelditukoa, baina ja kenditugu grumito danak. Orduan, guain hemen, jungoa esni hartzen, lasai-lasai. Hemen, esne botatzen jugu naiz, pixkanaka, eta alkasuntan ez du bexamela utziko potolo kroketak iteko bezala. Utziko dugu fin-fina, nola ontzi baten di joan, utziko dugu aldeun finena, bale? Eta gero gaina pasta egosiko dugu gutxi, zeatikan, bexameletik eta barazkitikan laben hartuko falta zaion ura, bale? Bueno, eta bitartian, hemen geldituko naiz, bexamela iten, jarriko dugu pasta egosten, eta bitartian jungo gea areatxaino, eta bertan ikusiko dugu, nola iteituen, ehundoko gaztak. Guazen area. Haupa, Joseba, egunon. Neu Antxon Iturriaganaz, da aurreko baten zelan etorri zintzien gure euntzaspigorriek ikusten, gaur gure bozue etorriko zarie, gure ardi latxak azeiten dugun Idiazabal gazta zelan iten dan ikusten. Ointxe gauze lamindan, dimeko auzo bata, bilaro da dime artean dauena. Da hemen deko daz neuk ardie, antzuek eta aritoak, hone perandurako egongo direnak. Da honetire bertako arrase ardiena, ardi latxa, kasu hontan gorbei ardi esateutzegune, buru baltsak, da honegaz egiten dugu gaztaia, Idiazabal jatorrien barruen gauzena. Honek ardi itire oso gogorrak, oso rustikoa izango zan arrasa bata, da urte gehiena egiten daurie kanpoan. Kanpoko bedarrak aprobetxetan dauriez, da azkenean gestionetan dauriez zelango mendiek eta deko guzen Euskal Herrien, zati handie da ardilatxa deko guleko. Gero bildoz denporan da bai egoten direla kortan, bai erabilten da asko, kanpoan deko guzen baliabideak edo erabilten dugu asko. Gure ardiet jaten dauriek normalean kanpoko baska, da gero barruen deko guzenean, laguntan dotzegu bai alfalfa da bai prentsua prubetegaz. Neuko 28 urte deko daz, beti guztau izin jata ardie, neuki finin hausen lehenengo ardiek, erregala hosti izan jarnautze egunean, 10 urtegaz. Ardibi, deur sartu jata neuri honek aiti gehizoa. Da uin afizinoa izin zana, profesino bilakatu de, da oso guzture gauz. Bueno, oin ikusi guz ardiek, da oin ikusiko, honek emoten daurien generoagaz, iten dugun Idiazabal gaztaia, txonde gaztaiak. Etorri gara Bilaroko lauzin auzoan dekogun keserire, da gaztaia egiten. Da oin esplikauko txu eta purbet, oin zelan dekoten ja matoia hemen atarata, una botaten da esnea. Esneari botaten jako legarra, 31 gradu inguruen. Legarra bota ostean izten da, legarra hartu arte, gogortu arte, gatxatu inarte. Gatxatu inostean honekaz lirakaz ebagi iten da gero iten dugune da palak ifini, palakaz berotu, da 36-38 gradu ingururu helduten danean, egiten dugune preprensaue. Da preprensaue iten dugu honekaz txapakaz. Da gero, preprensau inostean, hor gelditan jagun matoia, moldetara sartuko gu. Da hoi niten dugune da, moldean sartu behar ja trapu ifinite. Trapu ifinten da, ze ostean moldetan sartuko zan pastea, da esan ondo dezu erauko. Trapu egiten dotzena da, hor gelditu daitela, da ez ditela joan zuloetara pastea. Da tapati prentxara. Gu martxoa hasieran gitxi gora bera azten gara gaztaia egiten, San Inazio inguru urtar arte, hori de kampaina latxaka zeiten dana gure zonan zikeran. Hau hartxai gazta da, orduen da guk produzi duten dugun esneaga zeiten dugun gaztai bat. Da gaztai ondu bet, esne gordinega zeineko gaztai ondu bet. Guk ekoizpen oso txiki bet egiten du, ekoizpen ekologikoko transizioan gauz,
Da guri interesetan jakune da, gitxitea baina kalidade honeko aitea. Da guk egiten dugun dana, neu pentsetago jenteari guztetan jakola, ze ekoizpen guztie de benta direkta saltzean dugu. 3-4 denda txikerretan, da beste guztiek benta direkta. Igez Bilboko Bila de Bilbao saria iribaz egin duen Bizkaiko honena, baina gutxako sari handiena da eroste oskun jentea posik egotea, hori dedekun sari handiena. Hemen itxiko guz gaztaiak prentsa, gitxi gora bera uin hasieran 6 betordu. 5,4 edo aukin arte pH-a. Da gero hortik, sartuko dugu salmuerara. Salmueran egoten dire gitxi gora bera 12 betordu kiloko edo holan, segun zen bekatztekon. Hortik gero pasetan dugu Soreoko salara, lehenengoa salain arte, horrengo dauriez 4 betegun. Da gero hortik kamarara. Da kamaran gitxien ez negordinega ziten dugu zelako gaztaiak egon behar dire beste hilebi edo lan. Ba honetire igezdi gelditan jatazan 3 gaztaiak. Zedana saltzean dugu ondo, txonde gaztaia, dekone karakteristika da egiten dugule legar naturalagaz. Da orduen horrek emoten dutxe toke pikante bat gaztaiari. Ondo zikitute dauen gaztai bat aia, gaztai potente bat. Por ejemplo, Bermeon iribazi hauen kata popularreko sarie. Da hori den neutzako igual sari importante bat, da jenteari guztetan jakola, horrek gure, esan gure dau jenteari gaztai hau guztau iten jakola. Bueno, ba, Joseba, nebo hemen gelditan az neure arzurite gaztaiakaz, hasi keia egunen baten zatozen txonde gaztaia probetan. Agur! Txonde gaztakeko Antxon jauna, artista hutzaiz, gora arratia, zezek sasoia dagoen bertan, aurreko zazpigorrik gaina zenba gustatzen zaizkiten, eta goen latxak inindako gazta, ze gauza hona dan, Ai ama, Jo, gazta. Ai ama, gazta. Esateko bakizu, egunero jan berdala gazta? Egunero? Egunero. Baina urte guztian gazta bat. Nola? Gazta pixkat. Osea, egunero alda gazta, egunero jan behar da, baina urte guztien gazta bat. Hori, parmesano handi bat hartuko gendu nolakua, urte guztien jateko. Baina egia esan, nire azten aizenian, gehatu inberdie, pekatu da. Ez, baina gauza ona eta sasoikua. Horrela jarraitu eta gurean jarraituko dugu. Beitu, hemen dakauna esan dakua. Bexamela, txukun. Hemen indeuna da, pasta egozi, eta jarri dugu, papel sulfurizatuan, espeatzeko bat bestiakin, eta hemen jungo geha gio gure kapatxua jartzen. Barazkik ia indadazkau. Falta zaiguna da, betu, piperra, inberdia zunaia garbitu, bale? Bale. Ingo zuna da, asalak endu, pepitak endu, betu ze horrendo da hon, erreta, eta mamila honea botako zu haragila, bale? Pepitak hemen utziko dituzu. Eta gero, batzu honekin de bai, ja, biguña daola, ingo zu, erditik moztu, eta puria ebai honea bota. Eta gero botako dugu gaztak, estilla, piperra utza, eta dana birringo dugu, eta hori izangoak gaurko oinarrian jarriko duguna, bale? Platerian. Bueno, eta hemen, inbiartetena da, montaia egiten hasi, bale? Bueno, hartuko eta hemen ontzila, eta esan dugun bezala, botako izkiu kapatxuak, barazki guztik txandaka. Lehen da bizi. A ber, duda daka tomatia nastu honekin edo ez nastu. Igual ez, amarmolatu ingo dut, venga ba. Atletikekua bezala. Bueno, nahi, eta zuk, txikitatikan argi zeneukan, ja, aktore izango zinala, o gidoilari, o ipuin kontalari, o liburuak idazten, edo noiz artea zeizu grina hau. Ba, idaztearen pixkat berandugu iritsi zitzaidan nola behar bat bezala, ez? Betianik idaziet, baina ikusten nun hobi baten modukoa. Baina aktore izatean bai, ni gogoratzen dut 12 urtekin amari esan niola, hau ikasi nahi nula, eta esan zian, ba, unibertsitatera jun behar baldin badezu, ba, jun. Hau ikastea, ez da? Oida, oza, aukera bakarra zan. Oza, zuen bukatu zenun DBH eta ikastea juntzina zuzenian artista izateko. Bueno, bai, bukatu nun DBH eta inun batxillergo eszenikoa. Ah, bale. Iruñan. Ta gero ja hortik abiatu nintzen, eta azkenean probakin itun arte dramatikoko ikasketak iteko, unibertsitaten, eta ja zuzenean. Ja zuzenian, Zena nahiko segidan. Eta gero, atea baino lehenu ja lana zenukan. Ja. Si, ona ez da? Ze suerte. Ona o txarra? Oso ona. Bai, oso ona, hori da ikuspuntua. Bai, zenbatutan emateu txarra, zeatik institutzi ez da goxatzeko, baino goxatzeko beti atea gerra denbora, Bai, nik uste asko ikasten dela ere unibertsitatetik kanpo, eta beharrezkoa dela. Bai, lanian egia zan, ikasten da lanian. Bai, hoi da. Ez alda ala, bai, ala izatea. Formatzea beharrezkoa da, eta nik ez dut inoiz esango formakuntza ez da nik beharrezkoa, baina ere lanean asko ikasten da. Bai, nik uste lanian ikasten da lana egiten.
Hoi da. Ezta? Formakuntzan ikasten da zer eta nola eta zenba gauza topatu aldeun, baina gero lanien ikasten da lan egiten. Zeratik lanak bere gauza esainunak ebadazka, eta Hori da. batutan buru belarri hon berdala, eta Bai. egon berdanian da estean nien ber, batutan anion behar da. Bai, Hala bai, izatea. guztiz. Bueno, ze musuaz horrekin, Oso ondo, Oso bat ondo. ja. Beitu, hau ingo dut dena, Aurrena, tipula eta alberginia. Venga, jarriko deu, kapatxo bat, oso ondo. Hori bai, indet, olio gutxikin, Olio gutxikin, beha estelak gero bakizue murrizten danian da olioa asko balin badaka, iragatzi soberan dauna kentzeko. Bestela gero iten dana da platera ateatzen deunean, hemen bexamela goxo egon da, barazki goxo dana koipi ateatzea eta hori ez da komen, Ja. Venga, ikusuzu, horrengo kapa, bani joa, hemen ere bai, tomate pixkat, horrelaxe. Bueno, eta txori txiki batek esan dira, sukaldaritza asko gustatzen zaizula, ezta? Ibeltzi zinela tartak iten, nahi zendula sukaldaritza ikasi. Nor kontatu ezta? izu hori? Txori txiki asko dazkaten men. Bai. Egia, nik karrerako urteotzen krisi bat izan eban, eta esan nion Bai. amari, nik ama eske benetan nahi dudan nahi da sukaldaritza eta postreakin, eta esan zian, bueno, nahi badezu karrera utzi, jun baskera edo zebankea eta hola, baina azkenean enunin. Baina bai, hasi nintzen postreak iten lagun batekin, 15 urtekin, saltzen, tartak, urteotzako. Saltzen? Horienekin, saltzen da dana? Bai. Ai, ama, eta nundi Hola noa etxen iten, Eta nundi noa ebitzen zinean saltzen, zera, pasta. Bueno, ezagutzen genuen agian irakasleen batek urtebetitze bat zeukan, eta iten genion hola tarta bat, frosti batekin. Eta saldu ite zenioten? Bai. Zure zorionia eta erosiko zu, mesedez, Hori da. Onda. Baina pozoini gabe, Pozoini, Ja nora etzean. Osa etzan nora, hori Ez, nahi azan, hori nahi azan. Ai, ama. Bai. Ai, ama. Osa, Baina pentsatu asko. dezu nora izango bazinean pozoinak iningo zenun zukaldian, Niska saiatuko zan zeu zerriten, eta azkenean, zun ezer lortuko. Azkenean nora gixaja bada, Bai, Jo, bai. ama. Eta urrengo urtean eben noran papelakin beharko dituzu, ezta? Claro, imaginatu Hori hain jatxe papela. aldatzen, ezta? Imaginatu hain aldatzen dela paper Ja. guztia. Illa roxa ere aldatu behar dela, dana. Eta nola iten dezu hori adibidez? Uda baino lehen, bueno, datorrenian ja telesaia, adibili beharko zeate esaten, jope, ezin detilia moztu, ezin deta Claro. huin, esango dizuen nondik noa ibili, ezta? Bai, otxaian zuzendariak deitza gaitu etxera, Bai. esan ez, ea nortzu jarritzen dugu edo nortzuk ez, eta Bai. esatik ja, hemendik aurrera ezin dezu hilan ezerrin. Vale. Tardun baia, nik ila hola utzi bardet, Hori ekaini ni arte. Aita ikusi nion, adibidez, azkenengo pelikula intzunean iratikoa, Bai, hane hontzan, zera, hilabetek izton bizarrakin horretxia, nola Claro. ikun behartzun bizarrakin hor zarzarra bezala, Bai. ba, hane hontzan prestatzen, eundoko bizarrakin. joe, Bai, egia zan. eske, Eta, gio, futbola eta entrenatzen zuen gero telesaia ondo juteko. Keba, gaina, justo zuak eta nik ez dugu jolasten futbolien, eta supuestamente gea honenak, imaginatu. Baina, bueno, telebistak ere zure programa bezala truko batzuk ditu, ez? Bai, Espero, ikusi zu, piperra indatea du. Bapatean. Eta onda, tak, labian da inda. Bastare, bai, zinean, truko dazka telebistak. Truko dazka, eta, Zorionez, hombre, eta dobleak dauz, eta postprodukzion dago gero baloia mugitzeko, eta, bueno. Bai, Bai. ostiko txiki bat eman da, baloia Hori da. ziztu bizian ateatzea, ezta? Eta batzutan ez da, nik ez diot ematen ez da, beste Ezta pertsona eman, batek emate jo. Ai, ama, nola da Baina, bueno. telebista, nola da. Egia esan, bai, bere gauza errazka, baina trampake bai, baina geho eta Bai, gero bai. etxetikan ikusten dira nola iten deun lana askotan, ezta? Bai. Leheno egia esan, guain esatea da, no, making of hori, no? Hoi da. Aztetikan grabatzeian historik, eta egia esan, gaur egun hori telebistan, segun txekatetan ikusten dira, naturaltasun gehiokin, ezta? Trampa hori Bai, bai, bai. erakusten, da jendea ikusteko nola dan historia, ezta? Gainak guk grabatzen ditugu daran, making ofak gero erakusteko jendiai. Bai, Bai. Bai, eta jendea asko gustatzen zaio gaina, Hor Claro, kotillatzea, Atzeko lanak ikustea nola dauden. Ai, ama. Bueno, eta, bueno, hobi aldetikan, nundik noa ebitzezea, ze gustatzen zaizu? Ez dakit ondartza salia zean, parranda bakarri gustatzen zaizun, Keba. edo nundik noa ebiltzezean. Egia zen ez daukat denbora asko jobintzako, Osea, beti zati jate hori berdina, hartzen dedan denbora launekin igoteko. Baina eske gauza normala gustatzen zaizkit. Udaran aldetenean grabaketatik ateatzean, Baina zer da normala, eske gaur egun ez dakigu zer da normala. eta zer bueno, da. andartza jutia, Vale, zinera, antzergira jutia ere asko gustatzen zait. Holako gauzak. Halako gauza normalak, ados. Claro. Eta kanpoa jutezea, bidaiatzia eta gustatzen zaizu? Pila bat. Pila bat? Bai. Nun ibilizea, azkenengo bidaia noa indezu. Azkenengo ustet Italiara inula, Napolesea. Txikitatik ju naiz Italiara askotan, eta orduan oso ondo ezagutzen dut. Eta Italiara, Napolesea ju nintzen, probatu nun horko pizza benetazkoa. Ona. Egia bai, esan bai. zenbat pizza mota dauen, area jutezea eta konturatzen zere bai asko daudela desberdinak, Pila bat. Bazter guztitan, hemen
ogila esango baneun bezala, o hemengo, takit, gauzak daudena hortikan, hane bai, leku guztietan gauzak desberdinak topatzen dira, eta Balentzin bezala pizza honak eta esain honanak, Balentzin bai, paella honak eta esain honak bai topatzen dira. Hoi da, baina bakoitzak esaten du beria dela benetazkoa ez. Bai, hoi da, bakoitzana benetazkoa beria, eta bestiana zer da, gezurretazkoa, o? Ja, zakit. Bueno, hau listo dakau, hementxe, oso ondo. Ingo etena da, gazta bota, gainetikan, laberatu, eta utziko deu kurruskari ditia. Vale. Eta bertan, botako dezu, bai gazta feta, gazta krematua estila, eta hortikan goiarakada bat bakarrikan, bale? Emango izu goiarakada. Estia guztia? Estia bai, guztia, hor emango jo gozo puntua emango dio. Eta nik ingotena da hemen, raiatzeko hartu, raiatzen gelditu, eta zeituan gatoz labetikan ateko dugu lasaina, eta hortikan jarriko dugu platerian, piperran krema. Ai, ama, zer nolako usaina dauden hemen, Bueno, guain, platerea, hemen dakau birrinduta. Piperren krema, zer gauza hona, haure arrautza pregentuan gainetik botatzeko, Edo zertako. Edo zertako. Bueno, eta baldakazu buruan, baldakazu zerbait izatezuan, hau gustatuko ziteiten itia, egunen baten, ez dakit, pelikula ehar bat, edo, ez dakit, holtza batean teatro gehiagin, zeo ze baldakazu. Ja antzerkia probatu betela, eta telebista pixkat ere, oain pelikula bat itea, elitzateke gaizki hongo. Pelikula bat? Bai. Hola, ez dakit. Ez dakit zerren inguruan, uau. Arrai. Sona, Ona, hemen izate jun bezala, ona. Eta asuntua bukatzeko, hemen txe, perezil puxketa jarriko jau, eta behitu zer nolako barazki lasaina indeun naia eta bilok. Bueno, placer bat zu hemen izatea, jarraitu olatuan goxatzen, eta hurrengo urtean behintzat ikusiko zaitugu telesaian. Ea beste leku askotan bai. Bai. Agur lagunak. Aio.